Arratsaldeon eta ongi etorri Thinking, letrak eta futbola jaialdiaren laugarren saio honetara. Galderrek esan didanean aurkezpena nik egiteko, lehenik eta behin pentsatu dut ez zela beharrezkoa gure gaurko gonbidatuak aurkeztea oso ezagunak direlako, ezta? Gutxienez euskaldunen artean. Nik uste dut hirurek urte asko daramatzatela euskal kulturaren taldean titular izaten, igandetik igandera, denboraldiz denboraldi, eta hori ez da batere erreza, ez zelai horretan, San Mamesen, ez kulturaren arloan. Amets Arzaiuz eta Igor Elortza bertsolaritzan hasi ziren, hor jarraitzen dute, baina horrez gain sortzaileak eta idazleak ere badira. Eta zer esanik ez, Karmele Jaio, azken Euskadi literatura saria izan dena, Aitaren etxea liburuari esker. Fundazio aldetik, Igorri eskatu diogu moderatzailea izan dadila, berak onartu du, eta beraz, nolabait, saioaren gai jartzailea izango da. Hala ere, seguru nago, hirurek botako dituztela bertso ederrak eta interesgarriak. Eskerrik asko, Igor nahi Arratsaldeon, eskerrik asko. Eskerrik asko Atletik Fundazioari eta eskerrik asko zueri bizi dugun egoera berezi honetan gaur hona etortzerren. Gu entzutera, Karmele, Amets, arratsaldeon, aipatu dituzte letrak eta futbola honetan gu gaur hemen egoteko letra aldetiko merituak. Orain galdetuko zuet futbol aldetiko merituek aitik, zen nik neuk aitortu behar dut, nire kasuan futbol zale baino gehiago atletizale nazela. Orduan, nire futbol zaletasuna ere atletiren araberakoa izaten da, eta orain bertan hortxe dago, erditik berantza. Orduan, zuen kasuan, sarrera moduan, futbolagaz harreman deko zuen. Bueno, nik baino, arratsaldeon, guztia eta ongitorriak. Ametsek futbolaz nik baino askoz gehiago esatuko dauka, horregatik gaian azten ez nik. Nire harremana futbolarekin, ez daukat harreman zuzen bat futbolarekin. Egia da, ona etorri aurretik, pentsatzen pixkat futbolak nire bizitzan edo saiatu naiz egiten gogoratzen zein den nire lehen oroitzapena, txikitakoa futbolaren inguruan, eta behitu, etorri zait burura usain bat, eta da dukados usaina. Ze niretzat futbola lehen oroitzapena, hori bintzat etorri zait, da futbol partida ematen zutenean telebistan, gau horretan nire aitak ez zuela sukaldean afaltzen, gau horretan egongelan telebistaren aurrean afaltzen zuen, bera bakarrik amak jartzen zion afaria, eta han ikusten zuen partida, eta han erretzen zituen edukados bat, eta beste bat, eta beste bat, ez? Eta orduan hor ikasi nuen bintzat gauza bat, futbola gauza importantea zela, ez? Gizartean, ez? Hori da nire lehen oroitzapena, eta gero egia esan futbolarekin nik ez dut izan harreman oso zuzenan, naiz eta gizartean hain leku guztietan dagoen ez futbola, denok daukagu nolabait harreman bat futbolarekin, ez? Baina, hori da nire harremana edo nire oroitzapen, lehen oroitzapena. Atxaldeon, nik ian eretik, saiatuko naiz gehiegi luzatu gabe erantzuten. Nik dukados usaina ez, baina nik izerdi usaina hartu diot
futbolari urte askotan oso mutikotan hasi nintzen, txiki-txikitan futbolean jokatzen, Hendaian, nire herrian, eta nik oso berandu arte segitu dut. Oso gustuko izan dudan zerbait da, txikitatik, eta hori etxean ez nuela bereziki futbolerako tradizioa hondirik, ez amaren aldetik, ez aitaren aldetik, gehiago pelota edo beste kirol batzuetarako, baina nik txikitatik banuen Karmeleren aitak ikusten zituen partidu haiek, segurazkinik ikusiko nituen arekin, eta larun bat gauetan ETV batean ligak partiduak ematen zituzenean, edozein izan da ere nik umetatik ikusten nuen. Eta gero bereziki, poste naiz egun batean iritsi naizelako Samamesen jokatzera neurri honetan, baina benetan alegindu nintzen beste era batera jokatzera iristen, urte pilo bat pasa dut futbolean, da nire ilusioa txikitan zen, ez naizen lotxatzen esatera, futbolari izatea. Momentu batean konturatu nintzen arte, hankekin baino hobeto moldatzen nintzela oinekin. Eta orduan oinekin bersotan segitu nuen, eta hankak pixkat gelditu ziren bazter batean, baina nik orain dela oso gutxi arte futbolari hartu dio dizerdi usaina, eta duela 3 urte edo utzi nuen, Hendaian hasi nintzen, eta gero Lekitxeon ere jokatu nuen futbolean, Bizkaiko federazioko fitxa eduki izan dut, beraz, igual hortik nire presentzia justifikatuta dago ezakitu, baina bai, futbolanik zesango dut, izugarri gustatu izan zai futbolean jokatzea. Bueno, konturatu naiz, lanik handien aurkiko dudala denbora kontrolatzen arbitro moduan, motz erantzun behar zuen ametzek eta, holan bagoaz, beteko ordu betetxo bat errez. Bueno, gaur futbolaren arlo honi edo gai honi edo mundu honi sortzailetatik begiratzea da proposatuko dudana, eta arilkatzeko ekarri ditut, egun hauetan burura etorri zaizkielako nik Xabier Letek grabatuta entzun eta ezagututako Basarriren bertso batzuk, 1960koak, eta bertso hauek irakurrita, burura etortzen zaidan lehenengo gauza da gaur egun zer idatziko ote lukeen, ezta? Arin xamar irakurriko ditut. Futbola gora, futbola bera, jendearen zoramena. Urte hauetan hori da nonbait oso modan dagoena. Inork jakin nahi badu gaur zein den ofiziorik onena, ostikalari hoiek daukate irabazirik gehiena. Mutiko denen amets bakarra ostikoketan hasteko, hanka belaunak hainbat balio zutenik enun usteko. Hainbeste urtez zertan nekatu karrera bat ikasteko, futbola bezalakorik ez da milioiak irabazteko. Jolaz guztiak onak ditugu neurriz behar den moduan. Bakoitza bere zaletasunez, denok gustora orduan. Beldur naiz jaunak herri zarronek zer egingo ote duan, baloi zarraren kezka besterik ez alda bizimoduan. Arilkatzeko aitzaki moduan, eta nik uste dut denoi edo niri ere bai behintzat umetako akordoekin asko lotzen dute neuke futbola, eta pixkat hortik hasiko gara, ezta? Basarrik esaten du, jolas guztiak onak ditugu neurriz behar den moduan. Nik esango nuke, hasieran dena dela jolasa, ezta? Haur bat hasten da, baloi batekin jolasean, olgetan, ezta? Edo haur bat hasten da, hitzarekin olgetan edo jolasean. Orduan, ideia horretatik tiraka, pare bat gai haundi, zabaltxamar proposatuko ditut, eta gehien interesatzen zaizuenari heldu tranquil, ezta? Batetik, duela 2 egun, hemen egon nintzen, Ander Izagirre eta Jon Carlin entzuten, eta Carline momentu baten esan zuen Messi eta Ronaldoren arteko diferentzia zala, Ronaldok futbolista izaten ikasi egin duela, eta Messi futbolista jaio zela, ezta? Eta hori da, bertso munduan, garai baten, 1000 eztabaida sortu zituen kontu bat, ezta? Jaio ala egiten den bertsolari, ezta? Betiko txistea da, lehenbizi behintzat jaio. Eta edo berezkoa dan,
edo ikasi egiten da, eta Xabier Amorizak badu beste txiste, esain txiste bat, Xabierren gauza asko bezala, ez esaten du, kontxo, ikastea ere berezkoa dela, denek ez dutela balio. Ezta? Bueno, hori pizka serio hartuta nik esango nuke nire galdera da, ia zerrote den lehenago, ezta? Zaletasuna edo talentua, esan dezagun, ezta? Debozioa edo talentua. Ametzek esan du metan egoten zala partiduei begira, ezta? Niri gogora etortzen zait edo burura hobeto esan da, ze irakurritako elkarrizketa bada, Irujo pilotariak esaten zuen, bera umetan, herriko frontoian amateurrak edo labriten profesionalak ikusten, denak ikusten egoten zela begizabalik, ezta? Eta nik gogoan daukat Durangoko Bertso Eskolako kideak 80ko hamarkadan ere horrela entzun izana. Naizta, bertsolari moduan, maila apal txamarra zeukaten, baina nik gozatu egiten duen. Orduan pizkator, zer dagoen lehenengo, ezta? Zaletasuna edo abildadea edo dena delakoa, ezta? Eta gero, beste gai bat izango litzake jolas bakoitzaren ezaugarrien ingurukoa, bai alde humanotik, sozialetik, politikotik, ez? Talde bakoitza bere argilunekin, ez da? Taldetasuna futbolan adibidez badagoena, bertsotan neurri baten, edo banakotasuna, igual literaturaren kasuan banakoagoa dena, hor kooperazioa, obedientzia, antolaketa eta barrak. Lehiarena beste gai interesgarri bat ala uste honik. Esaten da importantea dela galtzen eta irabazten biak ikastea, ez da? Futbola badu gauza interesgarri bat, enpatatzen ere erakusten duela. Baina horrekin batera, datoz irabazi galdu darwinismoa eta barrak. Eta gero beste gai interesante bat uste dola baita ere plaza eta etxea, ez da? Espazio publikoaren okupazioa, nork okupatzen duen, zergatik, horrek zelan eraikitzen gaituen, persona moduan, generoa zelan eraikitzen duen, gai desente dira, osake batu gustuko endo zuenari. Hor mundua dago, gauza asko dira. Jaio edo egin niugagian horrekin horri helduta. Simon de Beauvoirrek esaten zuen, emakume bat ez da jaiotzen egiten da, gizona ere ez da jaiotzen egiten da, eta nik suposatzen dut futbol zale bat ere ez dela jaiotzen egiten dela. Jaiotzen garenean, jaiotzen gara gizarte konkretu batean, testu inguru konkretu batean. Eta txikitatik jasotzen dugu informazio bat. Eta informazio hori da batez ere jasotzen dugu zer den garrantzitsua, zer ez den garrantzitsua, ez? Ze gai edo ze eremu, bizitzaren eremu diran garrantzitsuak eta zeintzuk ez. Ikasten dugu eremu publikoa dela garrantzitsua, pribatua ez hainbeste, hainbat gauza. Eta jaio gara gizarte batean zeinetan, futbolak, kasu honetan, zentralidade handi bat daukan, ez? Eta lehen esan dudan bezala, nik etxean ikusten nuenean aita egun berezia zen futbolarena, eta hor jasotzen duzu informazio bat, eta jasotzen duzu hau importantea da, ez? Eta eskolan bat zaude, eta zure eskolako patioa futbol zelaiak betetzen badu patio osoa, informazio bat jasotzen duzu hau importantea da, ez? Edo, ez dakit, ume bat jaiotzen denean, ez dakit, bere aiton amonek egiten dioten lehen oparia futbol talde bateko elastikoa edo ekipajea baldin bada, hor ere jasotzen duzu informazio hori importantea dela, edo komunikabideetan ikusten duzunean, ez dakit, albistegi baten munduaren egoera kontatzen da ordu erdian, mundu guztian gertatu den guztia, eremu guztietan, herrialde guztietan, eta beste ia ordu erdian kontatzen da futbolean zer gertatu den. Hor, importantea da. Beraz, jaiotzen gara gizarte konkretu batean, zeinan daukan futbolak dauka, hainbat gaietan erabiltzen dugun zeharkakotasun edo transversalidade hitz hori, futbolak dauka guztiz, ez nahiko genuke
beste gai batzuetan, ez dakit, genero kontuetan edo hizkuntzaren kontuetan eukitzea, futbolak daukan kapazitate hori transversala izateko, ez? Ze ni adibidez, nik ez dakit futbolaz, hau da, ez naiz futbol zalea, ez dut ere gorroto, nahi dut esan, ikusi dezaket eta ikusten ditut noizbehinka partiduak, baina nik badakit konturatu gabe informazio asko jasotzen dut futbolaz, ez? Norbaiti ez bada kultur zalea, agian ez daki ze idazlek ze azken liburu atera duen, baina futbol zalea ez denak badaki nork jokatuko duen datorren igandean edo partidu batean, edo informazio hori badauka. Orduan, nik uste dut egiten dela neurri handi batean eragina handia delako. Hain handia ez balitz, bagian lirateke beste zale egongo, ez? Nik uste dut hori azteko, ari hori bintzate, ari hori tenka egiteko, ez? Bueno, nik Karmelek esan duen guztia izenpetuko nuke, eta tirako nuke, pixka kontrapuntua bilatzea aldera. Gainera pentsatzen nuen egia esan Karmelek jaio defenditu berzuela. Orduan nik egin defenditu berko nukela, baina kontra eratokatu zaitu. Orduan ez bagarrik, noski nik ere uste dut bereziki garrantzitsua dela fokopean zer jarria dagoen eta zuk hori zure oharmenean inkontzientean edaten duzula begietatik, belarrietatik, poro guztietatik sartzen zaizula. Eta orduan batez ere esango nuke gainera aurra zarenean are gehiago nerabea pixkat besteak bezalakoa izan nahia edo beharrak erakarri zakit, baina tiratzen zaituela zure espaziotxoa defenditzeko eta prestigioa zer daukan bortxaz ere eramana zarela ara. Baina hori dudarik gabe gehien bat hola dela onarturik nire esperientzi personaletik, esan behar dut lehen hasi naiz pixka bat, baina galdetu izan diot nire buruari, nik konkretuki etxean ez neukan giro hori, oso aurra nintzen, eta ez neukan arrazoimenik nire ustez ohartzeko ere hainbeste, naiz da gure barrioan esaten dena bizi zen futbola pixka, baina ni harritzen naiz, adibidez, aurra nintzela 6 urte neuzkan, adibidez, 80ko munduko kopa jokatu zenean Italian, kromoak ezagitzer, baina eta gogoratzen dut perfecto memorian jokalariak zein ziren, mundial hortan nola iritsi ziren, eta nik ze pasiorekin bizi nuen hori, eta nire etxean inork ez zuen ala bizi, eta ni hain aurra izanik harritzen naiz, nola esan nahi dut, oroitzen naizenean bai emaitzez, bai jokalarien izenez, esan nahi du nire memorian hain txertatuta gelditzeko, ze atentzio prestatzen nion nik garai hortan horri, eta kasik harritzen naiz, zeren eta etzegon gisa hortako girorik etxean, eta horrek ematen dit pentsatzera, dudarik gabe Karmelek esan duen guztia uste dut bereziki dela hola, baina gero bakoitzak, bizitzak misterioa berekin du, hasieratik, eta bakoitzak ezagitzu zaitik zaletasuntxo bat igual ekar dezakela edo aho gustoa den bezala, eta janari bat berez txikitatik gustatu, ez hainbeste gustatu, inork esan gabe gustatu behar zaizun edo ez, nahiz da beti dagoen esaten dizutena, bakoitzak ekar litzakela joeratxoak esan dezagun. Noski futbola nahi ala ez gustatu behar da. Baina beste kirol bat hartuko bagenu, ekar zenezake behar bada zeure izakeraz edo zeure sortzez, ezagin, no esan, zaletasun apur bat gehiago zerbaiterako besterako baino, eta nik umetan hain memoria irekiarekin bizi baldin banuen hori gure etxean bizi etzena, nik uste dut neurez banekarrela atrakzio bat esan dezadan edo mugimendu horrekiko, edo hor sortzen zen, edo agian irratian edo telebistan kazetariek enfasi izugarria jartzen ziotelako biltzen induten. Baina, pentsatzen dut ez garela sortzerakoan ere tabula rasa bat ez. Eta orduan bakoitzak bere ekuaziotxo, misteriotxua ekar dezakela alde batera edo bestera erortzeko. Eta
nik konkretuki noski egin nautela futbolzale, baina nik uste dut nik erresa jarri didala ni egiten ere. Bueno, ez dakite taldetasunari buruz, taleiari buruz eta zu zer esan gura duzuen. Bueno, agian balorei buruz, ez? Hau da, berez kirolak baditu, berez balore batzuk, ez? Eta taldearen garrantzia, elkartasun bat, berdintasun bat, errespetu bat, badaude hor kirolak berez dituen balore batzuk, agian gero egia da gauza bat dela kirola eta gero beste bat gauza bat dela kirol horren inguruan sortzen den mundua, ez? Eta batzutan ere kontra jartzen dira balore horiek, ez? Baina bada nik uste dut taldearena. Eta futbol partida bat ikustea adibidez honako leku batean, hainbeste jenderekin batera, denok momentu berean, leku berean, esperientzia kolektibo emozional bat, denak batera bizitzeak, nik uste dut izan daitekela ondo erabilia bada eta balore indartzu batzuetan oinarrituta baldin badago, hain justu ere, sentitzeko bagarela zerbaiten parte, izaten dena gizarte kohesiorako izan daitekela ere tresna bat, ez? Nik uste dut, hemen agian kirola eta kultura konparatuz, nik uste dut sorkuntzan, adibidez liburu bat irakurtzen dugunean, badagoela sentitzen dugun zerbait ematen diguna, irakurtzen dugunean beste norbaitek idatzitako liburu bat adibidez. Eta aurkitzen dugunean liburu horretan gure bizitzaren parte bat, edo gure kezka batzuk, edo errekonozitzen garenean liburu batean, hor badago sentipen bat zerbaiten parte edo zerbait konpartitzen ari garela, ez? Bizikara gizarte baten gero eta individualistagoa den, edo bultzatzen gaituzte bintzat, gero eta individualistagoa izatera, eta nik uste dut zentzu horretan kulturak edo sorkuntzalanak irakurtzea, ikustea, horrek indartu egiten duela zerbaiten parte garen, denok zerbaiten parte garen sentsazio edo sentipen hori, ez. Eta kasu honetan, kirolak ere eta hainbeste jarraitzaile dituen adibidez talde baten kasuan, hori ere, nik uste dut sentipen hori ematen dela. Hau da, sentitzea, hemen gaude hainbeste pertsona emozio bat konpartitzen, ez? Leku berean, historiaren momentu berean, eta gaude emozio bat konpartitzen. Horrek potentzialtasun handia dauka. Gero da, zein baloreetan jartzen den, edo zein baloren gainean jartzen den, ez? Horregatik nik uste dut ere, futbolak duen, gizartean duen eragin handi horrengatik, baduela responsabilitate handi bat eta ardura handi bat, balore batzuk ere transmititzeko, ez? Hau da, tresna eraginkor, oso tresna eraginkorra izan daiteke, hainbat gizarteari, hainbat balore transmititzeko. Jokalariak dira eredu, gazte askorentzat. Beraz, hor, zer esaten duten, zer egiten duten, nola jokatzen duten, ze balore transmititzen duten, horrek eragina handia du, ez? Nik uste dut, erabili beharko luketela, futbolaren munduak erabili beharko lukela bere indar hori balore batzuk transmititzeko baita gizarteari, ez da. Bai, hor hainbat ari zeuden eta, ematen didate ze pentsatua, bai batek, bai bestek ea nola korapilatzen ditudan, baina Karmelek utzi duen lekutik hartuz aria,
nire ustez ere izugarrizko ardura eta responsabilidadea du batez ere gazteek, nerabeek izugarri edaten dutelako foko horren azpitik eta iturri hortatik, eta nire ustez ardura horren aurrean futbolak izugarrizko pekatuak eta miseriak ditu. Eta nik kirol kazetaritza gutxi gehiago nola, zer ematen den, segitzen dut nire distantziatik, eta nik uste dut gaur egun futbolariek gauza bat dela zelai barruan gertatzen dena, baina zelaitik kanpora duten bizimoduagatik, beren bizimodu hortan zeri ematen zaion garrantzia, eta iruditzen zait, eskolan lantzen diren alor guziak desmontatzen dituztela, oso agian beraiek izango dute parte bat, eta nik uste dut kazetariek eta foko horiek jartzen dituztenek izugarrizko miseria zabaltzen dutela alde hortatik, balore etikoen aldetik. Nik esan nuke futbola gaur egun dela futbolaren zirkoak, futbolarien bizimodua saltzen du, diruan neurri gabeko diruaren erakarmena sorrarazten du, lujo neurri gabea, eta hori gainera erakargarritzat saltzen da, eta hor nire ustez, eta ze esanik ez, ze sexismoa nire ustez hor zabaltzen den, futbolariak, beraien bikoteak, bizimoduak, uste dut, obszenoa eta miserablea den guztia, hain zuzen ere, balorean jartzen da, eta gero futbolariek, tristea da, baina adibide bat hartuz, adibidez Eibarko futbolariekin gertatu zena, eta salaketa bat, neska batek jarritakoa, eta horri ze tratamendu ematen zaion, nik esan nuke, klubak berak, inguruak, zaleek, epailek, justiziaraino joz, nola ere ematen duten prozesu hori bukaeraraino, uste dut impunidade handi bat dagoela, bereziki dituzten milioiak eta milioi horrien araberako balioa suposatzen zaielako, hor nire ustez, ardura izugarria du, baina errealitatea da miseria izugarria zabaltzen duela, eta nire ustez, ni maite dut futbola izugarri, baina futbolaren zirkuak nire ustez kontraeskola handi bat da, behar bada handienetakoa, gure jendartean, eta hor badago ze pentsatu hasi klubetatik, kazetari eta instituzioetaraino, baina esango nuke, zoritxarrez, kontraeskola handi bat dela futbola, eta nik miresten dudan bezain bat jokoa, ingurua oso ustela ikusten dio dela. Argilunak esan dut, eta ilunetik dezente begiratu dugu. Argiari begiratzeko ez, justu, hori, duela pare bat egun hemen, bertan, dezente hitz egin zen, kasu honetan rugbia zen, baina Hego Afrikan, nola rugbia, Mandela kontzienteki gainera, erabili zuen, Hego Afrikako historio hurbilearen zauriak sendatzeko, beltzak eta zuriak eta apartheidaren historio guzti hori eta gero, bere herria batzeko, ezta? Eta beste adibide batzuk ere, hildo antzekoan irten ziren, ezta? Ez dakit alde horretatik, pasio horrek eta futbolaren zaletasun eta daukan eragin eta esparru zabal horrek iruditzen zaizuen onerako gure gizartean eta gure herrian, sozialki, politikoki, nazionalki, jokatzen duen gaur egun paper onik edo oberik jokatu dezakela iruditzen zaizuen. Oberik jokatu dezakezta, nik uste dut agente sozial, gazteen bereziki sozializazioan duen eragina eta gizartean orokorrean duen eragina ikusita, lehen esan dudan bezala, ardura eta responsabilidadea oso handia da. Pentsa, edozein gaietan, hizkuntza adibidez, futbolariek prentzaurrekoetan euskeraz egiten badute, eredu bat dira, edo aportazio handi bat egiten diote euskarari, euren bizi modua edo erabatekoa bada edo behintzat erakusten dutena erabatekoa bada edo beste batekoa bada,
eredu dira eta bueno, potentzialidade handi bat dago horrez. Komentatu duzuna adibidez kontraeskolarena, ez? Euren horri helduko diot, ze horrekin geratu naiz, nola diren kasu askotan bakitze, beltzera noala berriro, barkatu, baina kontraeskola horretan nik goratzen dut duela urte batzuk egin zala ikerketa bat, pentsatzera egin, ez? Ze bizitza eredu saltzen edo egin zan orain dela urte batzuk ikerketa bat nerabeekin, ez? Eta galdetzen zitzaien, hainbat galdera, eta bat zan, nagusitan ze izan nahi zuten, ez? Eta mutilen artean portzentai handi batek esaten zuen futbolaria izan nahi zuela, eta zergatia galdetzeakoan, esaten zuten denek diru asko irabazten dutelako, ez? Hori batetik. Neskei galdetzen zitzaienen, zer izan nahi duzu nagusitan, portzentai handi batek esaten zuen modeloa izan nahi zutela, eta zergatia galdetzerakoan esaten zuten zergati nahi duzu modelo izan, modeloak futbolistekin eskontzen direlako eta futbolistek diru asko irabazten dutela. Hau da, berriz noa, ze responsabilidade eta beltzetik irtetzeagatik hori positiboan ere jarri daiteke. Balio du, lehen esan dudan bezala, hainbat balore transmititzeko, eta balore horiek izango balira, edo kasu askotan badira, baina izango balira kirolak berak modu naturalean dituen balore horiekin lerrokatuta doazenak, ederto, baina hor kontrajarri asko daude, ez da, eta bat ezin da alde batera utzi da berdintasunarena. Hor egia da urratsak eman direla futbolean, emakumeen futbolaren ikusgarritasuna eta bar, baina oraindik horre distantzia, kirol munduan ematen den arrakala da, beste eremutan ematen dena baino askoz handiagoa kasu askotan, ez? Orduan, hor badago lan pendiente bat, zor bat, ez? Bete behar dena, ez? Bai, nik horri helduz pixkat aipatzen genuen, eta neska mutilen erantzun horiek konklusio aski argi eusten du, da gaitza dirua bera da hasieran edo diruaren neurrigabekeria bat. Eta soldata arrakalaren aldetik pentsatu izan dut, nik nire ustez ere kirola ikusiz ze bisibilitatea daukan kirolak jendartean, bereziki futbolak, baina begira arraunean ze denbora gutxian ze lortu den, adibidez emakumezkoen arraunarekin, futbolarekin pixkanaka badoa, nik uste dut hor diskriminazio positibo eta espazioa eman beharra urgentea dela, horrek inpakto bat duelako gero, eta hor berdintasun deitzen den horretara milimetroka hurbiltzeko potentziala baduela kirolak, eta soldata arrakalarekin lotuz pentsatu izan dudana da, abiatuz lehen esan dugunetik, nire ustez gaitza dirutik abiatzen da. Eta, bide bat izan beharko luke edo esaten da, ez, emakumezkoen futbola potentziatu ekonomikoki, mutileen baldintzatik behintzat asko zurbilago egoteko, nik uste dut alderantziz dela mutilen baldintzak behar direla emakumezkoen baldintzetatik gerturatu. Justuagoa litzatekela jendarteari begira, badakite hau burugabekeria bat bezala gelditzen dela, baina uste dut logikoa hori dela mutilen baldintzak beharko lirateke nesken baldintzetara ekarri, soldata arrakala hori mozteko, zeren eta uste dut bidezkoagoak direla gutxi baldin badira ere emakumezko kirolarien soldatak, ez eta gizonezko kirolarienak, horrek sortzen duen inguru zera guztiarekin, eta uste dut, biztan dena hor badagoela bide bat, badagoela lana, eta gero argi ilunei begira,
iruditzen zait gure kluben inguruan, atletiken inguruan, realaren inguruan, bueno, ni endaiarra naiz, eta iparraldean ez dugu referentzia hurbilik izan, rugbian ez baldin bada, kirolean bordalekoa izan da referentzia hurbilena, beraz, ni realzale izan naiz umetatik, baina uste dut hor, pena ematen dit askotan realaren eta atletiken rivalidade pike natural hori zertaraino eramaten den, eta uste dut komunikabideek horren izenean, eta euskaldun bezala kalte egiteraino probintzianismo asko garatzen dela, eta alde horte nahiko inkomodo uztena, uste dut probintziakeri horrek euskaldun bezala eta mentalidade eta gure geografiari, gure Euskal Herriko sentimenduari ez diola bat ere honik egiten. Eta alde hortatik bai argi bat ateratzeko, nire ustez, atletikek bai baduala ere potentzialtasun bat, referentzialidade bat, bueno, euskaldunekin edo euskal herritarrekin esan dezagun bakarrik jokatze hori munduan uste dut, bueno, Euskal Herriaren embajadore figura txiki bat jokatzen duela, jende askok ezagutzen du atletik, eta horren bidez, bueno, Euskal Herriaren ideia bat du. Eta gero orain nola pixka krisian dagoen, eta badakit kuestionatua den modelo hori bigarren mailara jaitstea baino hobeda behar bada atzerritarren bat fitxatu, jende askok pentsatzen du, nik proposatuko nioke Euskal Herritarrekin bakarri jokatzeari utzi, eta Euskaldunekin bakarrik jokatzea izan diteke bide, bat atzerritar bat ekarri eta euskera ziten badu, atletikek behar bada merkatuan ere irabazi lezake, eta Mesik euskera ziten badu, nik onartuko nuke atletiken adibidez. Bueno, ikutu harin bat emoteko, kontuari, zango dut, adibidez, bertsozaletasuna sustatzeko ere balio dezakela futbolak, ez da, ze gaur egun lehenengo dibizioko entrenatzaileen 10% bertsozalea da. Ez da? Bai, bersotan ere ingo luke. Bertotan ere ingo lukete iagoak eta gaizkak, ez da, segurazki, osake, bueno, adibidez horretarako ere. Bai, eta beste alde bat ateraz, uste dut, bezakit bitxia da, baina Maialen Lujanbiok aipatu izan du, bere garaian Barcelonaren eta Realaren arteko partidu hartan gorezko sake egin zuenean, jende askok handik aurrera ezagutu zuela Mesiri esku eman ziolako. Eta orduan bitxia da, baina hori konstatazio real bat da baita ere, da zertara eramaten zaituen, da hainbeste urte bersotan eta maila hortan, eta gero, bueno, Mesiren bedeinkazioari eskerrak beste esparru batzutara iritsi. Orain, tradizio txiki bat egingo dizuet. Egia da askotan, kultura mundutik ere gai hauetan futbolari begiratzen zaiola alako gailentasun moral antzeko batetik edo, ezta? Eta, klaro, hau planteatzea kontutan hartuta futbol lehen dibizioko eta mundu mailako futbolaren eragin maila eta dimensioa eta kulturaren barruan, euskal kulturarena, ridikuloa ere izan daiteke galdera, ez da? Baina aldi berean, diruaz ari ginenez, adibidez, edo diru zikinaz, egia da, ni hasi nintzenean, gazte hasi nintzen, eta hau esaten dut, hain zarra naizela esateko, baina, duela 20 piko urte, etzen gertatzen institutu batera joan, eta ikasle galdetzea bertsolari izan da diru asko irabazten den. Orain galdetzen da, eta ametzuk badakizu hori. Erantzuna jakengo balukete galdetuko, noski, baina galdetzen da, ez da. Baina honekin esan nahi duana da, egia da, futbolean, telebista dago, markak daude, fitxaketa daude, jokalariak eurak, kasi produktu bat dira, erosten dira, bitartekariak daude, jabetzak ere futbolarienak oso ondo kasu batzutan ez dakigu norenak diren, ikuso ez dakit, gaur egungo ustiak eta bat mundu mailakoa ez, garai baten Hego Ameriketara harribitxi fizikoen bila joaten ginen Europatik, zera gure onartu egin behar da, ez da? Gaur egun futbol jokalarien bila joaten da, eta barra, ez da? Claro, ez da gauza dimensio bera, baina galdetu nahi nuen nik badauka dalako kezka gai honekin,
kultura ere eta kulturaren lekua ere munduan eta gizartean ez ote dabilen geroago eta dirua kapitalak markek geroago eta harrapatuago, ezta? Adibide bat izan daiteke, nahi bada, BBK Live, edo zenbateraino idazten den liburu bat, ja pentsatuz, merkatu logikatan, edo ez, zenbateraino dagoen hori, sariek zenbateraino baldintzatzen gaituzten, lehiek, txapelketek, bek bera betetzea bada masa kulturaren logikako evento bat, gai honek badu mamia baldin espanago gor, ezta? Zain batzutan, dimensio handi horretan eta, erreza dela inorenean ikustea gaitzak eta nik badu alakezka personal hori, ezta? Bai, ez da egit, kultura bera bizi da pertsonak bezala gizarte konkretu batean. Ez, lehen, esan bezala, kultura gure gizarte oso diruan beltz hartzen gari gara. Oinarritutako edo diruak dena erosi eta saldu daitekela ematen du. Ba, nik uste dut, ez dakit bide hori hartzen duen, edo ez, nik uste dut lehenik eta behin izan behar dela, kultura egiten dela gaur egun, hein handia batean prekaritatean. Eta hori gure sortzaileak ikusi besterik ez dago nola sortzen duten. Beste gauza bada, kultura ekitaldi batzuk, daudela hor etekin ekonomikoak emanez eta bar, ez? Ez dakit desbideratzen dudan, edo desbideratzen aizen zure galderatik, baina nik esango nuke kultura berez, kulturaren balioa ezin dela logika merkantilista horretan neurtu. Hau da, gauza bada, sortzaileek mundu honetan bizi gara eta bizi behar dugu eta duintasun bat egon behar da, prekaritatean ezinezkoa da lan egitea, baina adibidez administrazionaletik eta esaten dira, ezin dugu honetan inbertitu ez du dirua ematen, edo museo hau ez da errentagarria, edo nik uste dut kultura ezin dela neurtu logika etekin ekonomikoen logika horrekin. Ze kulturak berez betetzen du funtzio bat. Ez dena zertan justifikatuta egon behar etekin ekonomiko batengatik. Esaten da, bai, futbolari ematen zaio garrantzia ondo, baina futbolak ere eragiten du diru asko. Kulturak ez dakit eragiten duen diru, hainbeste diru, agian ez, eragiten du baita ere. Baina hala ere, eragiten badu edo ez badu, kultura berez etekin ekonomiko, bere bizi irautea ezin da sortzen duen etekin ekonomiko horren baldintzapean jarri. Ondo azaldu dudan. Bai, nik ere dudaria behari hortatik segituko nuke, gure alorrera ekarriz, bersoetako errealitatea ezagutzen dut, nik ez dakit literaturak garai batean kantu bat izugarri maite nuen ezaguna zen, Euskal Herrian rock and rollak ez du dirurik ematen, literaturak ez dakit zenbat pentsatzen dut izugarrizko aberasbiderik ez duela ematen, ekonomikoa behintzat, bestelako aberasbideak agian, bersolarion neurria alde hortatik neri eskola batean edo ikastola batean norbait etortzen bazait ea bersolari izan da diru asko irabaziko duen, ez diot erantzungo bada ezpada ea bersotan segitzen duen, bestela ez du bersotan segitu nahiko agian, baina nik badakit bersotan ibiltzeak zenbat izerdi ibilera neke eta bersotatik bizi ahal izateko minimoki modu duin edo itxurantzeko batean zenbat berso bota behar den, zenbat leku diferentetan esaten dudan, nik
konsideratzen dut gurea dela ofizio txiro bat izugarria aberasgarria. Diruz eman ez zidana beste modu askotara eman dit, eta agian futbolariek hori ez dute. Nik eta masa kulturarekin nolako harremana izan, adibidez guk Euskal Herriko txapelketek azken urtetan olako indar bat hartu dute, mediatikoki ere bereziki finalak, ez? Orduan hor sortzen dizkigu kontraesantxoak eta gaineragoaz Ikearen ondora, eta han ia gure ideologia guztiarekin, baina han, ez? Eta orduan nahiko bertigo badaukagu batean egin beharrarekin, gainera klabe guzti horiek nola korapilatzen diren pentsatu zare gehiago, baina nik uste dut, konplejuri gabe joan behar dela, batzutan fokoaren erdira, baldin eta zure arrastoak, zure ideologiaren ertzak galduak gabe baldin bazoaz. Nik ez diot beldurrik kasu hortan volumenari edo megafono potenteari, niri interesatzen zait ideia hauek zirkula dezaten, komunika dezaten, eta ez ezakit zeren gainean bakarrik egotea fokoa. Orduan, noski gero uste dut euskal kulturak alde hortatik eta guk batzutan konplejuak dauzkagu eta konplejuak baita arrakastari ere. Orduan, oso errez zigortzen dugu geure burua eta elkar, eta adibidez Berritxarrakek Samamesen jotzen badu, MTV galan edo, erresa da atakatzen, baina Berritxarrak, begira esan dezadan hizkuntza euskera eta bere kantuek esaten dutena noraino eramaten duen, eta horrek badu alde bat izugarri ez interesgarri beharrezko zaiguna herri bezala, nire ustez edan dezaten ondorengoek, zeren eta guk prekariedadea batez ere bizi dugu gure hizkuntzaren eta nortasunaren transmisioan. Hor behar izugarriak dauzkagu, beste iturriak oso masiboak dira, beste kanalak oso handiak dira, eta guk, konpleju gutxiagorekin jokatu beharko genuke, baldin eta ez baduzu zure burua saltzen, nire ustez, zoazenean munduaren plazara gure bek da herri baten plazara behintzat 4 urtean behin, eta hori potentzial bat da eta esplotatu behar dena nire ustez nola zoazen eta bidean zer uzten duzun edo zerrez hori bai kontutan hartu behar da. Bai, bat natorre eta ez da gaida bat zabaltzeko, baina esan dut futbolean ikusten ditugun telebistan igandero edo Championsean ikusten ditugun horiek dauden moduan, badaude ere oinarriko futboleko jendea edo besteri barik larun bat goizetan lagunekin jolasten duen, jokatzen barik kasu honetan, ezta? Eta, kultur munduan ere, ez dakit, Rolling Stones ere hor dago, edo Angelina Jolie ere hor dago, ezta? Eta korronte nagusiak oroar, denok eta dena, norantza ote gara matzan da gehiago, eta horrek ere, inkluso gugan, Euskal Sortzailean ere, badaukan edo ez daukan, edo aldatu ote den azkenengo urteetan, uste dut badela gogo eta gai bat, ez da, zenik beti esaten dut, musika bat esateagatik, musikatik bizitzea, iturgintzatik bizitzea bezain duina dela, dudarik gabe, baina musikatik aberastea, iturgintzatik aberastea bezain susmagarria dela ere, ez da, eta, pixkat, hortik. Hala ere, hain beltzez jartzeko, eta hasierara bueltatuta pixka bat jolasera eta magiara eta bar, erudizio pixkatere komenienez, zita batzuk apuntatuta ekarri ditut. Eta badago bat, gustatu zaidana, Pasolinirena, da esaten du, futbolean badaudela magia bereziko uneak, ezta? Golaren uneak. Eta galdetu nahi dizuet zuei, zuentzat zer izango litzateken, kulturero sortzaile moduan, gol bat ematen dizuet azti pixkat, pentsatzeko honetan, zuen zein golekin edo beste norbaiten zein golekin gogoratzen zareten, zenik irakurri nuenean zita hau, burura etorri zitzaidan lehenengo gauza izan zen Zidanen gola Championseko final hartan, baloia goitik zetorkiola ja denok pentsatzen ez du egingo eta zoragarri egin zuen, eta bigarren gauza etorri zitzaidana, izan zen Maialen Lujambioren bederatziko txikia beken, niri ere zebiak ordu datozkidan, Championseko finala eta bekeko buruz-burukoa, beken gaia zua zeukala, bederatziko txiki zoragarri bat egin zuelako goitik bera, ez da?
bueno, eta uste dut pertinentea dela, ez gol kontzeptuan horren beste, ez badaz ez, Pasolinek esaten duen zentzu hortan, sorkuntzan ere badaudelako une bereziki magikoak direnak, ezta? Gero nahi badiozue deitu gol, eta nahi ez baduzue ez deitu gol, ezta? Baina ia etortzen zaizuen burura poema bat, kantu bat, filma bateko esaldi bat. Zuen ere izan daiteke, ez daukazu ezertan humilak izan, Bai, bueno, ez dakit, nik agian, bueno, ez sortzaile irakurle bezala, ez? Momentuak, ez? Badaude momentu batzuk, ez, alako sentitzen duzuna, alako konexio bat idazlearekin edo idazleak idatzi duen horrekin, ez? Badaude, nik uste dut, idazkuntzak daukan edo literaturak berez daukan, ez dakit ditu magia, baina magietako bat da, sortzaileak sortzen du bere lan hori bakardadean, sortzen du intimidadean, eta hartzaileak, irakurleak ere, irakurtzen du intimidadean, agian oean sartuta, ez da? Bera bakarrik baita ere, ez? Eta konexio hori, nola urrun dauden bi intimitateen arteko konexio hori ematen denean, nire uste dut hor pizten dela posporo hori, ez da, ez? Hor dago magia hori, ez? Nik gogoratzen dut, nik uste dut agian ipuin batzuekin, ez? Agian gaztetan Kortazarren ipuin batzuekin, ez? Nola zan, ez dut gogoratzen izenburua, orain ez dut gogoratzen, badago ipuin konkretu bat sartzen dena, idazten dagoen baten buruan, ikusten duen aldaketa bat egiten duen, oso niretzat izan zen, gogoratzen dut irakurketa hori egitean sentitu nuen momentu hori, ez? Eta momentu hori askotan errepikatu da nire bizitzan zehar, irakurtzen bereziki gertatu zait ipuingileekin, ez? Adibidez, ez dakit, Karberren lehen ipuin bat edo Txiberren lehen ipuin bat irakurtzen duzunean, edo, ez dakit, momentu horiekin. Nik uste dute konexio momentu horiek dira niretzat gol horiek, ez? Irakurle bezala sentitu ditudanak. Bai, nik berdin sentitu izan ditut. Memoria joaten zait leku desberdinetara, eta saiatu naiz, literaturan noiz igual irakurle bezala sentitu izan dudan, eta adibidez ni izugarri Sarriona India zalea izan naiz, eta aitortuko dut, bersotarako prestakuntza bakoitzak bere gisara ematen du, baina txapelketa baten atarian behar bada beste egoera batzutan baino gehiago prestatzen zara, eta askotan irakurri izan dut izenburu ahozka ezina daukan poema liburu bat, uste dut, 85-etik 85-era idatzi zituen Nui, Ilea, Magiedo, eta hor dauden poemetan beti energia bat iristen zait, niretzat importanteena dena, eta orain konkretuki 3 hitz esateko gai ez naiz, baina irakurri eta idazteko gogoa sentitzen duzu. Eta hor ja transmititzen dizu zerbait, nik futbolean gol bat ikusten badut, edo zerbait jokatzeko harra pizten dizu. Sarriona Indiarekin gertatu izan zait. Edo, ez naiz lotsatuko esaten, baina Karmeleri irakurri izan dizkiot liburuak, eta duela gutxi amaren eskuak irakurri nuen, aitaren etxea da gero amaren eskuak, eta plazer izugarriak sentitzen dituzu momentu batzuetan, saizut. Eta, historia nola eraikia dagoen, esaldiak, dialogo bateko momentu bat behar bada. Eta niri behar badaia golaren eszenifikazioaren antz gehiago dauka, eta adibidez Mafaldarekin gertatu izan zait. Tira bat, bai dela erremate azkar bat eta gol bat. Eta niri Kinoren tira batzuk, izugarrizko. Batez ere, esango nuke, literaturan pausatuagoa da erritmoa behar bada, eta kolpeak badaude, baina Mafaldan edo tiretan bai dela dena kolpe bat. Eta kolpe hori
iristen zaizu eta ze ondoren uzten dizun. Eta bersotan noski memorien badauzkat hainbat eta tira nezake. Kasik bersolariak esaten badizkidazu esango dizut ia zein berso datorkiden ospatu nuen gol bat bezala, baina oroitzen naiz Bilbon, kafe antzokian berso bazkari batean Jose Agirrek bota zuen momentu batean berso bat, eta berso horian galduko zen, zeren ez zegoen grabagailurik ez ezer, baina etxera joan nintzen eta hainbesteko efektu egin zidan idatzi nuen egun hortako agendan. Eta zen berso bat ez naiz gai osorik botatzeko, baina Jose Agirre gainera 80 bat urterekin, eta galdetu zioten pixkat gai existentzial luze bat jarri zion, bera gaztetan nola hasi zen bersotan, nola ikusten zuen bere burua, orain 80 urte, bizitzaren ibilbidea kontatzeko bersotan. Nahiko erronka handia, hola, derrepente erantzuteko 3 bersotan da. Jose Agirre goratzen ez berso bat hasi zuen, ez ditu 4 puntuak esango, baina esaten zuen, garai batean nenbilen irriki marraka, gero ibili nintzen tirriki tarraka, zartuta gero berriz txiliki txalaka, eta bukatu zuen beste, azkenean poesia musikal bat eginez bezala, da bentsuen, 80 urteko persona bat Jose Agirre, bere intuizio guztiarekin, eta esan dezakeguna, hola hartuz gornean, eskolagabea den, ze intuizio poetiko musikala, ezer esan nahi ez duten 3 hitz rimekin zenbat esan zuen. Harrituta gelditu nintzen, eta etxera joaten idatzi nuen egun hortako bersoa, egun hortako agendan. Izan zen oso momentu berezi bat. Adibidez, hortaz oroitzen naiz Bilbon zelako gainera kafe antzokien. Bueno, laizzer ja prorrogan sartzen gara, beraz batematek galderaren bate baldin badu laizzer altzea eskua. Lehenago plantatuko dizueten nuke nahi berriz ere beltzegi pintzerik beraz kontrolatu dezagun gure burua, baina momentua zelan bizi duzuen, ez da? Pandemiaren kontu hau dena, lehen Karmelezuk esan duzulako hitzez hitza puntatu egin dut, ez esperientzia kolektibo emozional moduan definitu duzu futbola, ez da? Karo, espazio publiko baten jende asko elkartu aldi berean magia daukan jarduera bat bizi eta bere golak ospatu edo ezinekin sufritu edo dena delako guztiak bizitzea Samamez bezalako zelai baten, ezta? Bueno, bertsolarion kasuan, adibidez, bizi izan du hemen orain bizitzen ari diren moduan, suposatzen dut futbolistentzat oso zaila dela estadioa utzik dagoela futbolean egitea, zer esanik ez gozatzea. Bertzotan, tokatu zaigu onlineko saioren bat edo beste egitea publikorik bat ere gabe, edo behar bada esperientzia emozional ez jendetzuenak, baina beroenak diren bertzo afari, bazkari eta barrak egin gabe, ohartzen garenerako urte bat joango zaigu. Bueno, literatura zentzu horretan, esan dugu bestelako esperientzi bat da, esan norbaitek idazten duena bere bakardadean, beste batek irakurtzen du bere bakardadean, denbora eta espazioa bi mugak hautsita, ez da, berdin da duela 5 mende idatzea den ere. Baina, bueno, adibidez, aurten Durangoko azokarik ez da egingo, Durangoko azokak badu dezente euskal kulturaren alorrean hortik, esperientzi kolektibo emozional bat bizitzetik. Bueno, takit, honi buruz gogo eta ingo zenuketen. Nik esango nuke inoiz baino gehiago behar dugula, edo ikusten, edo ikusi dugula, izaki soziala garela, ez, behar dugula harremana, ez. Gauza asko ikusi ditugu, nik uste dut izaten ari dela. Egoera bat bizitzen ari gara, nik uste dut badela aukera bat ikusteko gizartea ekizizpien bitartez bezala, ez. Eta bat-batean egunerokotasunak estaltzen, normaltasunak estaltzen zituen hainbat gauza agertzen ari dira, ez. Agertzen da, nik uste dut bat importantea zaurgarritasuna, hau da fragilidadea.
ze zaurgarri, ze fragil garen, ez? Hauskor. Eta beste gauza bat ikusten ari garena nire ustez da dependentzia. Ze dependientea garen bat abestearen gandik. Hitz egiten dugunean dependentzia hitza entzuten dugunean, beti pentsatzen dugu pertsona nagusi bat edo haur txiki bat, ez, horrek zaintza behar dute, eta ez, dependentea gara bizitza osoan zehar. Bai, nagusi garenean eta aurra garenean behar dugu zaintza handiagoa, edo baina bata bestea behar dugu. Hau da, guztiz lehen esan dudan hori kolektiboarena eta denon artean zerbait osatzen dugula, gizartearen hori inoiz baino nik uste dut argiago ikusten ari garela, ez? Eta batean ikustea esaten duzun bezala lekuak utzik, urruntasun lagun bat ikustea eta iaia modu ortopediko batean agurtzea, ez da? Bueno, ikusten ari gara gauza asko. Nik uste dut beste askoren artean eta aipatu ditudan horiez gain, ikusi dugu ere zaintzaren, dependentzia horrekin lotuta, zaintzaren garrantzia. Eta zaintzak gizarte honek, ikusi dira zeintzu diren gizartea sostengatzen dituen zutabeak. Eta nola, askotan zutabe horiei ezaie behar duten garrantzia ematen, behar duten zentralidadea ematen, eta barrez. Bueno, bada nik uste dute une bat, botella erdi beteta ikusteko, esango dut, badela aukera bat, ere. Hausnarketa egiteko gure munduaren eredu honen gainean edo zutabe horiek zeintzuk izan behar diren erabakitzeko, ez? Edo krisi guztiak esate dute aukera bat direla, espero dut bintzat krisi hau ere aukera bat izatea, bintzat pentsatzeko zer nolako gizartea nahi dugun, ez? Edo ze zutabetan sustengatzea nahi dugun. Bai, ni nahiko galduta sentitzen naiz, egia esan, animikoki ere, honek noski eragiten digula denoi, eta orduan joera desberdinak hartzen ditu zure gorputzak, batetik noski ardura kolektibo bat, jende zaurgarria bereziki zaindu behar bat, beste aldetik haserre bat egosten da, behar bada ze eratara kudeatzen ari den hau guztia, eta honek ze jendarte modu fabrika dezaken, edo zertarako esperimentu gisa erabiltzen ari diren baita ere, edo nahasia sentitzen naiz gauza askoren artean. Alde honetara jo dezagun, eta ikasgai bat bezala hartzen dut, adibidez udaberrian konfinamentu gogor hori egon zenean, pixkat ohartzea norbera ordurarteko bizitzak, ordurarteko mugimenduak zein ziren, eta bizitzak eta munduak beste neurri bat duela. Behar bada ordurarte bizi ginen Ryanairrekin pentsatuz Londresen bihar egon gindezkela, eta etzi beste leku batean, eta albada gazten artean mugikortasun hori sustatuz, eta horrek ze kostu duen pentsatu gabe munduarentzat. Eta nik uste dut, konfinamenduan iparraldean gu etxetik kilometro bateraino mugitu gindezken, eta hori nahiko neurri estua bada, baina bizitzak beste neurri bat izan dezakela, eta bereziki munduak muga bat baduela. Eta ez dezakegula zukutu hor maio arte. Hori alde honetik esan dezagun ikuste dut, neurritasunaren lezioa bakoitzak bere baitan gogoetatuz eman zezakela. Besterik da nire ustez hor galtzen naiz pixka bat, baina nire ustez bada oinarrian osasungintza publiko eta joera privatizatzaileen arteko arrakala handi bat, eta horrek larriagotzen ditu ondorioak. Eta gero oso errexea da jendeari aurpegiratzea edo gaztei aurpegiratzea, nola dabiltzan eta zein ardura gutxirekin dabiltzan, baina uste dut oinarrian dagoena dela osasungintza publiko sendo indartsu batek, dudari gabe ondorioak minimizatzen ditu edo maximizatzen ditu.
eta hor pixkat haserre sentitzen naiz baita ere egiten ari den pedagogia batekin, bueno, baita ere udaran nola jokatu den udarekin, udak zukututa ekonomia bat ematen duelako baita ere, eta hor egia esan zaila egiten zait, hainbeste ertz eta bulkada desberdinak sentitzen ditudalako egoera honen aurrean. Eta bersolari bezala, garai komplikatu bat da. Jende aurrean, nire ustez, bersotarako lehen gaia da jendearen komunikazioa eta jende horren trinkotasuna. Eta orduan orain dena da trinkotasunaren kontrakoa. Jendeak distantziara, maskarekin, eta feedbackik gabe ari zara, eta da oso garai zaila alde hortatik bersotarako. Ez dakit zure kasuan honek sorkuntzarako, karri duen aldaketarik esaten da askotan, ez da, idazleak ina handi baten historio lapurtzaileak edo direla, edo beste batzuen esanen lapurtzaileak eta bar, bueno, bizikera murriztu honetan, pistaren bat indikatzeagatik, ez da, niri bai, bertotan gertatzen zaidana personalki da, lehengo similera itzulita, ez da, hasieran dena jolasa zen, eta aur bate baloi bat hartzen du, hitza hartzen du, ez da. Bertotan egiteko, hitza baldin bada gure baloia, niretzako publiko eukitzea da zelaia. Ez dago publikorik, ez daukat zelairik, ez daukat baloia nun mugitu, ez da. Utxean nago baloi batekin, ez da. Nik hori sentitu dut, bereziki, zero publikorekin ere, egitera heldu behar izan genuelako momentu baten, bueno, streamingez entzuten zegoen jendarentzat eta bar, baina oso jende gutxi edo maskarekin eta dagoenan eta ere, pixka bat bada sentsazio hori, ez da gutxienez, zelai oso lokaztu batean baloia mugitu behar izatearen sentsazio hori, ez da, eta ez dakite honek behar bada aldarazi egin beharko dizkigu ere, behar bada zelai mota batera gaude ohituak, ez da, bertotan adibidez niri burura datorkit beste garai batean berto jarriek edukizuten beste presentzio bat eta beste funtzio bat, ez da. Bertolari izateko modu nagusia ere izan zen, edo guri iritsi zaigun modu nagusia ere izan zen duela pare bat mende. Bueno, behar bada itzuli da pixkat hori, konfinamendu garaian egon zen berto jarrien, bueno, gorakadatxo bat, ez da. Bueno, ez dakit, ez da derrigorra erantzutea ere, baina, bueno, ez dakit zure kasuan sorkuntzaren ikuspegitik ekarri duen honek aldaketarik. Ziur baietz, nahi dut bizitzan gertatzen zaigun guztiak duelako eraginan ikustu dut idazten dugun horretan. Hau da, hor modu batera ala bestera agertzen delako. Ez dut esaten idazten dudan horretan, orain idazten ari naizen horretan agertuko denik gaia, baizik eta gaiak edo egoerak niri sortarazi dizkidan sentimendu batzuk. Hori bai, ez? Nik sentitu dut, nik adibidez konfinamendua aitortu behar dut, keska handia egin bizi izan nuela, baina aldi berean mundua gelditu izanaren sentsazio horrek bake bat eman zidan. Jende askok esaten zuen, nik ezin dut sortu, ezin dut idatzi, ezin dut niri kontrakoa gertatu zitzaidan. Bapatean mundua gelditu zen, zegoen isiltasun bat, iruditzen zait, sentipenan nuela zarata gehiegi zegoela inguruan, eta bapatean dena isiltasun bat, ez? Eta horrek, gainera konfinamenduan, enkargu bat neukan ipuin bat idazteko, eta ipuin bat idatzi nuen, hain zuzen, gai honen inguruan, auzo baten historia konfinamenduaren erdian, ez? Eta, nahi duzan, sortzaile batentzat inguruan gertatzen dena beti da importantea. Ze idazten ari zara, ez zara zuri buruz, zeure buruari buruz idazten bakarrik, esango nuke. Ari zara idazten zeure burutik, baina inguruan duzun gizarteaz, eta inguruan sentitzen dituzun atmosfera, sentsazio, sentipen guzti horietaz. Beraz, nik sentitu dut sortzen, agian sakontasun handiagorako joera, edo, iruditu zait, gehiago sentitu dudala dena. Baina baita sortzaile bezala, baita hartzaile bezala. Nik musika, konfinamenduan entzuten nuen musika, eta sentitzen nuen emozio bat oso, egoerak jartzen induen modu
modu berezi batean, ez? Bai, badauka, noski daukala eragina. Ez dakit, baten bate galderaren bate ingura duen. Bestela penaltietara pasatuko gara. Bueno, zait. Bai? Bai. Empatatzea ere ikasi behar dan zerbait da. Penaltidan ez da posible normalean, baina ezagun. Igual gaur bai, bosna dauzkat, bosna penalti, bueno, denak gelditzen badituzue, ja ez da egongo urrengorik eta... Orduan gu gara atezainak gainera. Gaur atezainak, gaur bai. Bueno, ideia da, apur bat, erabili ditugun gaien bueltan neurri baten behintzat, proposatzea bosna esaldi, beraz 10 futbol jokalarirenak, kasu honetan emakumezko jokalarienak ekarri ditut, eta esaldi laburra direnez, zuei ere eskatuko dizuet, labur erantzuteko orduan geldituko duzue, edo gola izango da, kasu honetan esaten dizuet, porteretik kanpora ez doala bat ere. Bai? Ia, ez dago presto dut. Nor hasiko da? Venga, metz. Bai. Bueno, Carly Lloyd, jokalariaren esaldi badago. Inoiz irabazi ez bazenu bezala entrenatu, eta inoiz galdu ez bazenu bezala jokatu behar duzu. Neri aita kontatzen zidan txikitan txiste bat beti galtzen zuen aur batena eta esaten ziola haren gurasoak. Lasai baina ikasi behar da galtzen ere, eta esan zion, nik galtzen badakit, nik ikasi barut irabazten. Marta Korredera, emaitza on batek akatsak eskutatzen ditu. Ni ez naiz bertsolaria, Bai, bueno, emaitza on batek akatsak eskutatzen ditu. Bueno, onartzen dut, gola. Gola, emaitza on batek bide osoan, adibidez, zorkuntzara eraman da, bidean izan dituzun oztopo, zalantza, beldur guztiak estaltzen ditu azkenean. Mallory Puk. Kontua ez da ze ona zaren. Kontua da ze ondo jokatzen duzun. Nik uste dut hori beste inork esaten duela norberari buruz eta norbera hobe dela ez konturatzea ez onean, ez txarrean eta erlatibizatzea. Nik uste dut ongi jokatzen duzula gaur eta bihar berdin jokatu zenezakela gaizki eta ona izan zindezkela gaur eta bihar berdin txarra, eta hori bersoak izugarri irakusten duela. Zu bersotan zara gaur bota duzun momentu bereziko berso sublime hori eta hurrena erorizaren berso hori. Eta bersoak humiltasun lezio izugarri ematen du alde hortatik. Tranquila, eran. Hasi naiz erantzuten eta bukaera pentsatu dut bidean. Ondo, hori oso bertsolariana da. Batzutan luzatu egin behar da heltzeko amaiera ganorazko batera. Alex Morgan, jarraitu lanean inork begiratzen etzaituenean ere. Gol. Bereziki inor begiratzen ezaituenean. Esango nuke. Kelly Ojala. Prest egon behar duzu, entrenatzaileak taldean nahi zaituen edozein zereginetarako. Ni ohituta nago hortan, nire esan. Txikitatik, hau eramango dut futbolterrenora, baina aitortuko dut gauza bat, Hendaiako taldean nagusitan jokatu dut, eta dozena bat 13 urtean jokatu dut. Eta zelaian dauden postu guztietan iritsi naiz titular izatera, baita atezain ere. Beraz, zeregin guztietan preste hon naiz, bereziki makurtzeko.
Hop solo. Ez duzu behar kapitain xingolarik zure taldea gidatzeko. Agian ez duzu behar askotan agintaririk ere zure taldea aurrera eramateko. Hau da, taldea bera izan daiteke agintari. Paradon. Paradon. Bagoaz, ja zure laugarrena da. Iraia Iturregi. Garrantzitsua da neskek atletikekin tituluak irabaztearekin amestu dezaten. Bai, dudari gabe nire ustez, pentsatzen dut. Irabazten badituzten neskek atletikekin tituluak, agian atletikekin ez dauden neskentzat ere titulu bat izango dela, eta futbolean edo kirolean ari ez diren neskentzat ere titulutxo bat izan litekela duen bisibilidadeagatik. Megan Rapino. Emakumeen futbolera iritsi berriak berandu datoz, baina barkatzen diegu. Berandu datoz, gauza asko berandu datoz, baina etorri behar dira. Beraz, noizbait etorri behar ziren edo hasi etortzen. Oraindik hasi baino ez dira egin etortzen. Onurak emakumeentzako bai kirolean eta baita beste alor askotan. Azken amets, Julie Ertz. Behar dena falta zaizula esaten badizute, bi aukera dituzu. Arrazoia eman edo kendo. Beste aukera badaukazu erantzutea ez hori esan dizuna ez dela inorzuk ze behar duzun esateko. Ze behar duzun zuk pentsatuko duzu eta libre izango zara hori erabakitzeko, baina inor ez dut uste hori esan lezakenik zeu ezagutu gabe barrutik. Azkena, Milahan. Dena ez dela irabaztea dioenak, ez du ezer irabazten. Irabaztea zeri deitzen diozu irabaztea hor dago. Zer den zuretzat irabaztea hori jakin behar duzu lehenengo. Irabazteko modu asko daude. Batzutan galtzen ere irabazi dezakezu. Ados nago, Bueno, gauzot empatean amaitu duzuela, txalo bero bat, Karmele Jaio eta Amets Arzaiu zentzat, eskerrik asko. Eta eskerrik asko, hirurokona gonbidatu gaituztenei eta zuei denoi berriz ere. Mila eskerrik asko. Eskerrik asko.